Eta nik uste guztioi batzen gaituen hori dela kotilleoa. Bai. Eta jende asko entzuten gaituela, hemen kotilleo asko maite dugulako. Esango dugu, Besan ingeu, ai ama, pasetan gai igual gauza kontan. niri bere anaiarena esan zidan pertsona horrek aitortu zuen publikoki. Gura iztiaz nahi da bela osainoa Vitoriaz. Eta nik esaten Ez que ez dizuet kaka sartu duena, Bai, dela, Bai, hemen egon da. Ala, lista, maitxu da. Ai, suspendu ingoet eta gero amarra. buah. Ta ni nintzen de las pringadas, bueno, osea, ezer ez jakiteko, nahi kondo indet, gero bi bat, eta bueno. Nik Ba, ni bitxu. horietakoa nintzen, Ziklistak bidezkinetan kariñoz. Nik ulertzatela, bizikleti guztak konjenti. Nik ez dut ulertzen. Mundu ideala zen izango litzaken. Juizio gabeko herri bat, aske eta librezean herri bat, kritika gabeko herri bat. Astean behin egotea egun bat, nazio isiltasuna bermatuko duena. Ezin du inork hitz egin. Wow. Musiki de fondo egoera danetan eta une oro gauza bakotxako musika diferente bat. Ez nago bat. Bai. Zure da aitzinazioa, niri da malen nazioa. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Zaitxi. Azkenetara! Kari. Ai, ama, zer izan da hau? Ni gaur igualatzen ingo atala da, eta negarrengo gainarri gliasna, melankolikana, tipo, igertot gaur kostetatela gauza bakotxa prozeseti, tipo, lentorreak zenetotela, ze emozinoiek larrei bizitzena. Bai, hainbeste emozionatu gara, etorri garela zutani Ja, kolore hauekin... ez ga etorri oso ondo kombinaute. Ez. Baina, bueno, gai Baina, bueno, aldatzen. Radixun entzuten zau esen entzako, ze, klaro, ez dakixe ze kolore jantzitxe gauzan, aitzi doie, Oso ondo, male. hori bataz. Ni noie, soñeko gorri bataz, bere soñeko, baina behitxu, telediarixoko truku dauket egin de. Ez que, benetan zabizen dana transparentzi behitxu, praka dukaz ipinitxe. Hau da nada faltzea du. Hau da, telediarixoko luke, azpitxe ukaz prakak eta gero soñeko. Karo, zertarako gezurra. Hau da, egixe, beste behin, gardentasune. Benetan zabiz, hau da, naturalidade. Naturalidadi. Ai, ematen dit pena bat, ze ja dagoneko dauzkagu denboraldi ontako gonbidatu guztien argazkiak hemen Bai. atzean pegatuta, ez dugu besteri pegatuko. Bai, gaur gu bakarrik egongo ga, eta, bueno, gaur ingo gune da pixkat honi, etapa honi, ikasturte honi amaiera poli bat emon, baina, hau izango da, punto eta jarraitu bat. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu, bai, hau betiko misterixu da, bakizue, suposatzugu bai ez, baina ez dauela gure esku, unio ez dakigule zer zehatz, mehatz, Bai. orduan, bueno, zuek, bai, iragin entereuko zarie, eta ikusiko Bai. zue. Esan genuen, eta esan dugu bakarrik egongo garela, baina hori gezurra da, ze kolaboratzaile izango dugu, gure Maria Blanco Gure maitea, bai? Gure Hor Maritxo. dagoela atzean kriston zarata egiten, ez diogu pagatuko, igual. Hainbeste zarata, igual ez diogu pagatuko. Eta igual oian ebe, etorriko da, ze betxukarez gauzatxu bat esan ditzuet. Zer? Oian etorri. Ai, oian edatorren bitartean gogoratut lehenengo atalean kamiseta horia jarri nuela, eta azken ez dut naita egin, Eta azken eta honetan azken ere bai. bai. Hainbeste aldatu dira gauzak. Hainbeste aldatu dira Iraietik, gauzak. ona. Ja te digo. Hola, Vale, a Oiane! ver, hola, Ongi cariño. etorria Oianeri. Baina hemen ipiniko za. Bai. Vale, a ver, Kariz, gauza bat duke zuentzako. Vale, Erregalotxu bat ekarritzuet. nik ere bai, baina hasizu. Vale. A ver, Denok ekarri dugu erregalotxu bat. lehenengo eta bat, nahi zuet esan. Asko maitxe zaitxuetela. Nik ere bai. Nire lagun honak zariela aparte de lankidik. Bai. Eta ja, batzutan emoten dau ja, dala era guztixetako harreman hau. Liatuta gaudere, bai. Bebai, hori jente asko ez daki. Hirurak. Hirurek liautega, osea, Bai. askotan. Eta, karritzuet, erregalo bat, balixoko zuena, zuen bizitzei, kolore pixkate moten. Unboxing! Hau zutzako? Unboxing! Tau, zutzako. Tia, zer da, hau? Txoinutzi bar dut mikrofonoa. Kolore pixkate moteko da zuen bizitzei. Kolori, literal. Itxoen biok batera irekiko du. Vale. Ai ama, ai ama! Erregaluk me encanta! Zuen reakzioa, bilura motortea. Zer da, hau, tia? Zabaldu. Ai, pintatzeko! Male, me encanta! Bai! Eskerrik asko! Ai, me encanta! Vale, eta hain
meze bat eskatuko zuet. Itxoin, me encanta, porque nik pintura asko dauzkat Badakit, akrilikoak, baina badakit. bidai batera eramateko pinturak Claro. ez neuzkan. Osea, hau da, Badakit pintxeri en plan, guzteatzuela. Osa, dinot, badakit zuri Zerbait- mandalak itxi guzteatzu. zerbait marraztu duzu? zuri Nik be- oso txarto marrasten dut, Bale, baina ez. Bueno. Baina gustatzen zait. Hau erregalui dator trukuaz. Vale. Erregaletatzuet hau, eta eskatzotzuet, nahiotela irain, denboraldiko lehenengo atalin, zuek erakusti, lehenengo marrazki bat, nigan inspiraute. Ai, me encanta jolas hau, me encanta Vale. jolas hau. Eta hau da beste eskusa bat, ETB benetan zabiz irain begoteko. Dan oporretan joateko, me encanta zer emango dut hau, eta playa nagoenean pintatuko dut Bai. pila bat. Ke guai, kariz babialo nire fotuk. Vale. Ke Vale. guai, eskerrik asko. Ai. Ba, oporretan saiatuko naiz marrasten baina oso txarra. Vale, akorda gatz biraiako, ikusten bueno, akorda duzu. beren gotzet, ondi joi asko dukezu ez. Vale. Ai, eskerrik asko, male. Osamo. Eskerrik asko. Entzulen dako, da pintura kit bat. Ja, ez dugu lezan. Pintura kit bat, bidai batera eramateko. Osa, tipo, Hori da. de bolsillo. Bai, tipo, Kit de bolsillo. kit de pintura akrilika bolsillo. Ke guai. Bale, nire atxorrada bat da A ver. gehiago aitxibirrentzako opari bat, baina, bueno, berdina erosi dut. Vale, Ez dut ulertu. vale, a ver. Vibradore bat izango da? Eta gaina gure kolore favorituta! izango da! Oia, honek me encantan. Eta oin ez da peloti itxarrene. Honek me encantan. Honek gara me encantan. Zer? Buah. Hola, eta gaina gure kolore favoritu. Ze detallea. Wow. Buah, ai ama, zelako ondo gatuko da nire kuartu honekin ere ingo du jolas bat, ia nori hiltzen zaion lehenago. Vale, perfecto. Vale, perfecto, dana Bai. jolasekin. Jarriko Ai, dugu ameripiniko hemen, bai. ikusten da, oia, kamaran. Ez. Oh. Amen? Hemen, jarriko dugu hemen atzean, honen atzean. Venga. Venga, bat eta bi. Entzulen dako, oparitu dizkigu lore batzuk. Bai, Landaretxo bat, superpolitxek. hola, bakoitzaren kolore favoritoarekin. Nire Aitzina naranja, eta niri zure rosa. rosi. Vale. Ai, ama, eskerrik Buah, asko, jane. jokariño. Jarriko dut nire logelan daukat hola plantita bat, iraietik orain arte, eta esango dut gauza Ni bat, nire mesanotxe. eta orain doa nire detailetxoa, porque zer Vale. ikusia dauka. Zer? Esan nuen banik podcast hontan nire, bueno, eta oianek kontuan izan du, nire opari favoritoetako bat, izan daitezkela, loreak, Bai. lore sorta bat, dena Bai. delakoa. Bueno, Limbo saioko azken grabaketan, Bai. Ruben Arbide gure lagunak, Guabok? ekarri zidan lore sorta bat. Eta oparitu zidan lore sorta bat zea tal hori entzun zuen, eta esan zuen, Tori Aitziber, zuretzako opari hau. Zer gaitxi da guabok munduko honena? Bai, lore horiek eren dituen, landare horren ondoan, ja sekatu ziren, eta jarri ditut liburu baten artean sekatzeko eta kuadro batean jartzeko. Vale. Bai. Eta horrekin lotuta, beste gauza bat, segun horretan, grabaketa horretan Limbon, Ruben ez gain ere egon ziren gure oso fanak diren 3 pertsona. Mai Iñaki Leire. Efectivamente. 3 pertsona ez bakarrik hoiek, haien haietako baten aita ere bai etorri, ez dut esango noren aita, pribatutasunagatik, baina Vale. aita ere etorri zen. Eta 3, bueno, oso zoragarriak, 3 zeramaten gauza bat gainean, eta erakutsiko dizuet zer. Ai ama, osea, zer da hau? Osea, hau atala ditxuleike opariak zabaltzen. Ez ez da oso radiofonikoa, baina bueno. Vale, a ver, bueno, deskribatu ingot. Agertu ziren honekin. Vale, sako bat erakusten baitzik. Vale? Bromi, osea, indabe, poltza bat, benetan zabiz, eta erantzun de bai benetan. Hau, osea, hau broma bat, Haiek moten da baina pintatuta, egizia. Eurek pintxaute, vale? Bai. Eta barrun ze deuke baitzi. Eta unboxinga, haien opariak dira hauek. Ez dira nireak, haien opariak. Ezio sinestu. Soina? Zeramaten jantzita, hau, neskak. Ezio. Zer? Zer? Gure, kamiseta bat gure aurpegiekin. Gu abrazetan aitzeani. Aurreko urteko atzenengo atalin, emogendun abrazo izan, gero beste bat emongo gu. Hoixe. Eta aurretik, aurretik- benetan zabiz, bai benetan, Aitziber Grados eta Malen Antonien podcasta. Ezio sinestu. Bai. Eta gauzat zango zuet, autaktora da, Kalidadie. algo ondo. doie del bueno, eh? Zuek neskak imaginatu, Limboko grabaketa batean, haien aita hau jantzita, Ez, Osea, aitxe zeuen hau ipinitxe. Bai, 3 Ez- a leireinak eta mai eta aita
honekin. Kariz, bentan zautzet batzutan bizitzan pentsot dana ipuin badala eta pelikula bat bizitzen hauela. Oso fuerte. Olako momentu surrealistetan pentsau itxot. Bai. Tipo, dana antzerki badala, guzurre dala. Beste kamiseta bat ere badago, osea, bueno, hori zuretzat, buah, Nikoren buah. jarriko dut hori. Eta, kutsatxo hau, benetan Kutsi be, kustomizaute, benetan zabiz bai benetan, kutsatxo rosa bat. Bai, Zabaldu ingo gua, be? zabaldu. Ez. Osea, gure ama virginak ikusi nitxule maigin storiesetan azterketa bat ajuteko ama virgina bi eizitxu ezla aitzin dan irarpeixaz. Osea, munduko fan honena dukeuz. Bai, super kurraute. Eta? Hor, A ber, guk itxain. irakurtzeko notatxo bat. Bale, hau pribau da, guk Bai. gero irakurriko gu. Jo, Eta? benetan, zema maitxitxua zen, tio. Bakoitzarentzako horrelako bat pintatu zuten. Ez zabiz benetan, ai ama, zuek ikustoz gauza bat, ez que Increíblea. merezi gau da, noi? Ez. Ez. Baina ¿Qué segaitxi? quieres que te diga? Osea, benetan, osea, ai ama, Oso fuerte hau, ez que flipetan, tio, Oso niri fuertea. inostoz diolako eregaloikein. Ez, nire Eta exageres. inostoz sentidu, hainbeste, derrepente mirestu algaitxuenik. Baina zela, Bueno, baina... ba, eskerrik Wow. asko irukote. Flipetana. Maite Bai. zaituztegu behar bada geroago, eske saio ontara Badatoz, gonbidatu claro. ditugu. Horratzan egongo dira, baina, Bai. bueno, oraindik ez dira heldu, heltzen direnean, ba... Jo, ba, kariñoz, ixe. benetan zautzuet, amendixik, maitxasune reciprokure, Bai. eta eskerrik asko, eske, ez ditxo ez emozinoi prozesetan. Osa, Bai. benetan, asko emozionetan azenin ez dakit berbetan, ze sentitzen nahon dino. Que fuerte, benetan. Jantziko dut kamiseta? Ez? Ai, ama. A ber. Ze grazia. A ver, pechito. Pa. Vale, listo. Vale. Vale, da oin, abrazo. Ai, abrazu. Total, sarrera hau grabo bostin, Daukagu hain zuzen, aipatu ditugun Maili, Leire eta Inakiren Bai, antzonetako entzularen galderak. entzularen galdera. Ze haiek bidali digute. bai, guazen entzuta. Apa, hemen irirukiak, eta hau da gure galdera. Denboraldia bukatzen ari denez, zer gustatu da zer ikasi duzu denboraldi honetan? Eta hurrengo denboraldira begira, zer gai edo ze pertsona nahiko zenueke hurrengo denboraldian egotea? Maite zaituztegu, bueno, sin más. Agur, izan untza. Eskerrik asko, kariñoz, eskerrik asko galderi gaitxik, eskerrik asko erregalu gaitxik, galderi gero erantzungo gu, eta oin, laster gatoz bueltan, elkarrezketaren lehenengo partearekin. Itxaron, ze lehenengo, azken aldiz, Egiturarekin jarraituko dugu. A ber, elkarrezketian lehenengo partinga, eta kamaratzin, bueno, entzule batek bialduteko karti irakurrigu, mai bialduteko karti. Berentan, eske ez dugule merezi, hainbeste. Sari benetan pentsatzen du, ze pertsonak utzi ditu bere bizitzako minutu hauek guri hau Hau dana idazteko. idazteko eta olako bera politxek idazteko, benetan, eske ziotela zineztu. Baina berez, ez dita harritzen, porque, nik uste dut gure sentimendua haiekiko edo jarraitzen gaituztenekiko, batez ere Maili bezalako jarraitzaileekiko antzekoa dela. Bai. Guretzako oso importantea da Oso. zuekin kaletik topatzea edo lekuren batean topatzea. Ez gauza politak esaten dizkigu zuelako, konpartitzen ditugulako gauza asko, eta oso polita da hori. Nitzako eske keston fuerti da, enoi kartako edukixe esata, baina nitzako bakarrik ja pertsona batek esati bere bizixe alaixau itxogule, nitzako hori keston fuerti da. Bai. Ze, eske gaina ez da bez pertsona bat, ez da nire laguntaldeko pertsona bat, beraz, denpori partekatzotena. Ni entera barik hor ikuste gaitxu, eta sozelan bizitzi postotzeu. Eske ez da Gero- beste zer geixa betean hauenik. Bukle polit bada, porque azkenean alako pertsonei esker guk gure lana luzatu ahal izan dugu, entzule fidelak dauzkagu, eta horri Bai. esker guk lana daukagu, eta ez bakarrik lana daukagu babesleku hau, ze lana izateaz gain, bada espazio polit bat guk ere ondo pasatzen dugula, eta hori gure lanari esker da, obviamente, baina entzuten gaituztelako. Eta benetan zabiz, ja ez tala bez nitzako arlo profesional bat, ze ja sentimentala be bada. Claro. Nitzako, eske ja bihurtu da nire partean gauza bat, eta noski soldati motostena, eta hori oso ondo da, eta ostra, ojala, olako bier marabilloso bat euko bagendu danok, amendik bizializeteko, bizi garela, baina eske, gaina hori, ja arlo pertsonala ikutzen da benez, ja bihurtzen da pak kompleto. Ados. Eske ikutzaitxu nire barruko gauzadanak
Eta, jo, eske super Eta- eskertute. Hemen gaude bakarrik, eta kamera dauzkagu aurrean, baina egia da, hilabetetik hilabetera, esan dezagun horratzean ere bai, ni joan naiz jende gehiago imaginatzen. Bai, Osea, ez bai. da, gaudela hitz egiten nola, ez dakit, ente existitzen den Ez. ente bati. Osea, nik benetan horratzean jendearen aurpegia imaginatzen dut, eta gauzak kontatzen ditugunean ere, nik Mai eta Leire eta Iñaki bezalako pertsonak ere visualizatzen ditut nire buruan. Bai, ze feedback antzutogu, jendi komentau itxosku, ez dakit, bai, ikusten da hor badauela jenti. Eta gainak keston eskerroneko jenti. Eta keston berba politxe daukesena beti. Osea, eske zigak jau. Osea, eske hau da txoio bat. Bai, Beti izatot. bai, Keston suerti duko ule. bai. Osea, zelan ez dugu nahiko jarraitxu? Eske normala. Literal. Claro. Literal. Eta nik uste guztioi batzen gaituen hori dela kotilleoa. Bai. Eta jende asko kentzuten gaituela, hemen kotilleo asko maite dugulako. Eta elkarrizketaren lehenengo parte hontan, nahi genituen aipatu, ikasturte hontan zehar, pasatzen joan izan diren gauzak, edo kotilleoak, Bai. edo... Bat edo beste kontako Bai. guz igual. A ber, Ez dugu aipatuko pelotariena. Ez, Aipatu dut ja. jazta. Baina hor, Jazta. punto. Hori, etapa hori itxi dugu, datorren denboraldi txikaurra ez doguz gehiago kritikauko. ez ditugu sekula kritikatu. Ez, baina esan nahi dutena da, bueno, eurei buruzko txistik eitxi igual alda behartu kritika modun ulertu aldot. Txisteak ez, errealitatea. Bueno, baina txiste bihurtzoguz eta, bueno, listo, ja hori ez dugu komentauko. Datorren denboraldi txikaura beste txiste batzuk. Ni beia bergara gehiago kritikauko. Ia nola portatzen Listo. diren. Bergara ez duzu gehiago kritikatu. Iraietik aurra ja ez txiste hori da, oingo denboraldiko txiste bat, ja listo. Total, aitzi, oingo denboraldi sentzeko tillo fuerte ukigu. Egon izendi gonbidatuk blocked daudenak. Osea, egon izen da gonbidatu bat, etorri zana ona, eta, bueno, pasauzan gauza fuerte bat, esaban, bueno, adierazpen batzuk izitzu zen, guri etxakusena gustau, Nork? Ez dut ulertu. jo, cariño, etorri zan gonbidatu bat. Bloket? Bloket. Ah, bale. Ezitxo zen adierazpen batzuk guri itxakusena gustau da, bueno, gizarte osoai, edo erdixei bintzat itxakusena gustau. Baina tia, nik uste hori kontatzera, osea, misteriorik gabe kontatzera heldu garela, Ez gaildu haitzi. Ez dugu esan? Hombre, ez dugu esan. Gaur, pista bat geixaldo gomo, baina esan ez dugu. Jendeak imaginatu dezaken ordan. Bai. Oso birala izan zen. Oso birala izan, eta, bueno, beran parkamenak izezin, ala nolakoak. Animotitis. Animotitis. Orduan, etorrezan hona da ez gendun emitidu. Hori da, berentan zabizeko kotilleutako bat. Bai, ados. Beste bat? A ber, Nik badaukat beste bat. zein. Kontatuko dut. Zer? Ze kontatu. Itxoin. Bueno, bueno. Hasi Bai. kontean, da gero Bai. erabakiko gupit. Bueno, Erabaki. leku batean, Bai. hirurak geundela, Bai. jendea ja zegoen mozkor, tal, etorri zitzaidala, artista baten anaia, mozkorra, zegoen ere, bai? Vale, listo, badaki zein da kotillo. Esatera, Segaitxik sari helietan. Aitziber, zergatik ez zara liatzen nire anaiarekin. Eta nik izan nion, bale! Ez, baina, sin más, eske jendeak jakin dezan, hemen jendea oso pikaroa da. Nire bai, osea, nik ez dut denbora galtzen. Baina, bueno, esan behar da, upasa zela, eta gero ez zela pasa. Zizakigu anai horrek egia esaten zuen, Niretzako bai. baina esan nahi dut, berak zuen gogo hori edo benetan anaiaren eski igual A informazio ber, aitzi, gehiago ematen ez. entzun, nik oin esan gotzun nire iritzixe. Bueno, pribaun bezagon notzun imaginetana, baina, a ber, nitzako nahi dau, gauzi da, osea, artista horrek nitzako zoaz nahi dau. Gauzi zein da? Ez eman informazio gehiago. Ez. Gauzi da, bueno, igual ez da gure moduko salameru, igual pixkat lotzatitxu hau edala. Eta momentu hortan, gu irurok genbizen super wuhu, baina igual berazoen bebai irudi bat gorden aixen, edo ez dakit, ezkor artisteo asko goten daulako Irudi bat, irudia gorde zuena da bere anaia. Porque, tia, heldu berri, gu. Eta nik beste kotilloa kontaukot. Vale. Horra zer. Ja, bustitzen hasi gara, ja, Artista horren kriu hortan, bada tipo bat, Bai. hau igual komentau izego. Dala benetan, Tia, pasa zara, bai. Nik uste baiet. Ez que tortat ez burure argazki batzuk, aitzi. Buah, tia, zero txa. Beitu, kontatuko dut. Bezez kontau, Bai. punto bat arte. Bai, jai hortan,
heldu ginen baita ere. Heldu ginen horra, eta alakotan guztio gara guztion lagunak. Osea, claro, porque azkenean ez gara aurrez aurre ezagutzen, baina Danok ezagutzen azkenean más o menos, sareetan bai. ematen du ja ezagutzen garela eta feeling hori existitzen da. Bada, bai. Eta bertara heldu eta jende askoren artean ezagutu genuen. Eske lotxatzeko moduko da. Eskerrik asko. Broma da, tia, broma da. Topatu genuen pertsona bat, mutiko bat esango dugu, osea, ez da mutiko, mutil bat, Ez dugu zutan dato gehiamon, Vale. mutil bat. Vale, Claro, mutil eske, zentzua izan behar duenek. Izketan oso gustora, eta halako batean nik esan izuen, foto bat aterako dizuet. Ta literal, jarri zineten elkarrekin foto ateratzeko, eta hurrengo egunean fotoak revisatzen, digo, pero si parecen pareja de hace 5 años. Aitzi, eta Osea, ematen dute, duela 5 urteko bikotea direla ematen du. Bueno, Kariz, ez txarto pentsau, zimaz, argazki batzuk zin, ez dakit, zeba, holan urtezin, bai. holan urtezin, ze, osea, ez dauke misterixek, ez da sekulo eze pasau, gure hartin. Ja, a ber, ez da pasauko, baina, bueno, ba horrek argazkixe bareguni motozkue. Ba, eske oso ona, osea, ni hurrengo egunean ikusi galerian sartu, ikusi eta barrez. Osea, barrez. Oso fuerte. A ber, ez da inbesterainoko. Horien esango dugu. Esango dugu. Besan ingeu, ai ama, pasetan gai igual gauza kontean. Niri bere anaiarena esan zidan pertsona horrek aitortu zuen publikoki hor, bertan, Gura iztiaz nahi da bela osa, Ainoa Vitoriaz. maite minuta zegoela berataz. Ainoa Vitoriaz, Hau itxikosko Ainoa kontetan baina. bueno, en plan broma, osea, sin más jaja, ez? Ja, jaja. Bai, a Esan ver, dugu, sin más. galdetuko diogu ja uzten digun. Baina, Eta lero, jaialdi hortan bebai, osan pertsona bat, 3 komentau gendune, aspaldi xonguaz. bai. Ez duela ainatzeg, a ber, bai, atzegin duela, baina igertu gule Feeling raro. otzitsu indala gure arteko harremana. Bai, Eta ez dakigu segaitxik. Más o menos jaialdi hortatik ona. Sentitzogu gure harremana otzitsu indala. Eta ez teze pasau, Osa, ez da aurretik, ezer pasau. jaialdi hori baino aurretik, Bai, Bai, no? Bai, otzitsu, bai, nik uste, eta esan izun malen, uste dudala, bera eta gure artean egon dela kaka sartu aldi bat. nik ez dut usterik pasaban. Ez dituela motiboak hori egiteko, baina diot. Badagoela 3. baten, ez dakit kaka sartzea, baina Ez dut uste manipulazio txiki bat. Bai? Eta badakit noren manipulazioa. Bai, badakit zein esatozun. A ber, teorixo hori ez dut hainbeste ikusten, Nik geixa pentseo dela mundillontako kontuk, ez dakit, igual alde izen baton batek zuzatzela guri buruz, edo igual, ez dakit, beroi. ez, baina distante mantentzen dela auskalo segaitxik, ni pentseo dela geixa profesiñoko kontuk. Hortik doiela, igual, a ber, ez dakit, Osea, esan nahi dut, eski ez dakit. Eta igual da guk eukigun zentzazio bat, eta igual berak ez dauke. Baina, behitxu, olakotan eukitxotxoa zen bibrak normalin ez dutela faietan. Osea, igerri txotxoazla. Bai, ojo de loca. Bai, no se equivoca. Bai. Orduan, bueno, ba... Eta nik esaten Ez que ez dizuet kaka sartu duena, Bai, dela, Bai, eta kaka sartu duen hori zupentze dozune, hemen egon da. Hala, listo, amaitxu da. badago beste jaialdi batean, Vale, baina, bai? bueno, egon ginen rato bat, pertsona honekin, bat Kokatzen egon ginen, osea, lantalde hontako bat bestea baino gehiago, eta apur bat pasa zen gau hartan pertsona hau. Pasa egin zen, jende asko kritikatzen zuen, Ostras, vale, etorriate burure. Vale. jendea asko kritikatzen zuen, are gehiago ondoan genuen jendea asko kritikatzen zuen, Ja, bera bakarrik bizi izango balitz bezala. a ber, eske nik ja piztau emotemot, ja Niri gauza pertsonalak ere esan zizkidan, niri be bai. Bueno, eta lekuz kanpo, niri be bai. Niri izazten gainera gauza bat niri buruz. niri ere bai. Ez bereziki. Bueno, ezazten gauza bat niri buruz, txorrada bat, baina ez zetorrena kontestu hortan oso... Bueno, etxatena kontestu hortan ez momentu hortan holan esan da zuzena bentsan du. Eta gero alegin duzan tapetan. Ja. Ze ikusi banene bala ondo hartu. Orduan alegin duzan tapetan asko. Da zeaten pixkat,
Ja, guapa. Pelota txuitxan. Ui. Baina plumeroa ikusi Genizun. genizun. Pasetan gatia. Ez. Bueno, listo. Gero da mutingoa, baina jazta. Esan da daz, ez dugu izenik emon, kotillo pixkat nahi gendun da, listo. Ja, orain jendeak izan behar du beldurra gurekin harremantzerako orduan edo ligatzerako orduan. Aitzi bakizu aurrekun hori pertsona batek esaztela. Benetan? Esazten, malen. Tia. Esazten, malen. Baina, benetan zabizen, ze pasau eskero zuaz ez tozu kontauko ez da. Osea, esazten, ez, a ber, egon. Depende, kukaratxo bat baza bai? Itxain, eske, a ber, gauzi da, esazten pertsona batek. Malen, oin zuaz konflikto bat euki eskero, ez tozu benetan zabizen kontauko, ez? Eta nik izan zen, a ber, nik ez dituaz benetan zabizen inon intimidadi kontetan. Jarriko bagina, Baina hemen esazten, kontatzen, hombre, kukaratxoek egiten digutena, Eta esazten, edo lagunek edo dena delakoa. eske entzune ban, denboraldi ontako lehenengo atala, bialtze zeuntzela mezu bat pertsona bati esaten, kukaratxo bat, Hori oso esplizitua. eta esan otzen, a ber, baina eske ez dut esaten aitziber grados kukaratxa bat za, ez dut esaten izen eta bizen, esatot? Bueno, ulertu nahi da. Baina ala ere hori oso konkretua da, A osea ber. ez gara horre... Ez. Hori oso konkretua eta, bueno, bebai izango zuet, hori oso konkretu da, baina nik uste nire entorroko jentik dakixela, eta beste inok ez. Claro. Listo. Egon tranquilkari. Oianek zerbait dauka esateko? Zer. Eta behin, Behin. Zer. pertsona batek esan zigun. Gero hau ez kontatu benetan zabiz. Bai. Behin Ostras. pertsona famatu eta ezagun batek esan zigun, Eta hau askotan esan gero hau ez kontatu benetan zabizen. Zuek peligrosasari gauza konteako, ze gero zuen edabiderako erabili aldo zue. Egia da, eta esango dugu, bakarrik kontatu izan ditugula hola gauzak esplizituki, gaur. Osa, Bai. berez. Bai. Kenduta kukaratxoarena eta bar, baina hemen. Osa, atal hontan. Bai, alan Bestela dabe- lasai egon, porque nik uste Ez, konfiantzazko hombre, neska claro. garela, baina egia da, pues, Gure gora ayuda. olako gauzak pasatzen badira, gaur kontatu ditugun bezalakoak, Bai. jo, bas, eske eduki oso polita dira. A Bat ber. etortze eta liau nire anaiarekin. Jode, Ba, tia, kontau ingo, kontau. cariño. A ber, baina gero aparte, ez dugu izenik emoten, olako esplizitoki gaur kontau gule, eta gero, txorrada di. Txorrada di, total, Harremana total. galdez. Di, batanon bizitzan pasean din gauzak, zimaz. Baina benetan, jarriko bagina, kontatzen, dakigun guztia, Eta beste gauzat zotzuet. A ber, eske, kukaratxo izeten basa, igual beste mezu bat bialduko gu esaten. Kukaratxo bat? Hori igual pasaulik, gero ere bai, esango dugu, dagoeneko, bueno, gure entornoan edo harreman solidoak dauzkagu, Bai. dagoeneko, gizaki guztiari bezala pasatzen zaizkigu. Gure dinozu? Bai, pasatzen zaizkigu bai, gauzak, bai. arazoak, bai familian, bai bikotearekin, bai lagunekin. Karo, oza, Ez ditugu hemen kontatzen. Ez, baina danadakigu, zesan nahi jot. Ez bada iraganeko kontu bat, adibidez nik askotan kuadriaren aipatu izan dut, baina iraganeko Bai. kontuak dira, baina karo, nik gaur egun, baldin manabil mutil batekin, eta adarrak hartzen badizkit, barkatu, baina behar bada bozgorailu hau aprobetxatuko dut, berari mezu bat bidaltzeko, ez? Kontuz. Diot. Kontuz. Besterik gabe, hau esan eta gero. Vale, Egingo duguna da, bai, goretan. orduan kasi, bai, pertsona horrek galdetu uste nahi, erantzun zegu kontuz ibiltzeko. Zezazten, zuaz konflikto bat eukizkero konta bingo zu. Bai. Ez. Ez. A ber, Ba, ez izan. Ez izan zer. oianek dino, ba ez izan konflikturik, bueno, sin más. Nik esango nuke bakarrik adarrak baldin badira, bestela ez. Ja, hombre, ez behintzet, ez ez gara azten dana kontetan. Bueno, total, behitxu, Porque Maigi eta igual- Iñaki torri di, horratzen daz. Ai, cariño, sola. Hola! Vale, Etan, gurekin izango dugu Arrosali azkenengo aldiz, eta Maritxu Maria Blanco. Maria Blanche. White. White. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Bueno, kariz, bueltauga, jakin deizuela hemen dauezela gure aurrin Maigi eta Iñaki, gure Club de Fanseko presidentik, ekarrizko bizkotxo bat eskerrik asko kariz, munduko nasaria probau kriston gozu da. Nahi sukaldari honena. Osea, hola, ekarrizko ez bai 50.000 regalo ja zabaldu guzenak, kamisetia zetorri di. Es que me encanta. Es que argazki bat atako gero da karruselin ipiniko gu. Hori da. Eta oin, Arrosali. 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 Itxoin, Arrosali ez. Maria Blanco da. Ez, baina Arrosali da guaz, bai. Ah, tani, arrosali. Claro.
Baina nita Rosali A ver, face to neskak, face. Bai. egingo dugu. Face to face. Bueltatu The gara, vocal eta dago exercise. Maria Blanco. Maria Blanco egingo du bere, bueno, a ver, ez dugu zer egingo. danona, Ez danona. dugu zertan gabilen. Osea, Arrosaliren sekzioan gaude irurak. Iruro, claro. vale. Hori da. Vale? Osa, etorri da Rosalie, zeiruraz nahi dago egon. Vale, ai. Orduan guazen entzuta gaur Rosalinek, zezaten da ben. Lehenengo aldila da. Bai. Karo, Arrozali. eske azken atala da, orduan nola ez izan gure bi kolaboratzaileak. Betxo eslako berezixe. Maili Iñaki, Oiane hor, Arrosali, Gubixok, da Maria Blanco. Ez da inor falta. Ez da inor Ez da falta. inor Osea, falta. benetan zabizeko familia menga danok. Literal. Eta bigu gaboletako argazkixe, familixaku. La familia real. Tenía mana y supongo porque por Jesus. Ahí está nausixe. zarrena naiz. Ahí está nausixe, hija. Maria. Maria, ama virginiles. Ba, aktitudez igual gazteena, Venga, igual. Ojo, ojo. Bueno, guazen entzuta Bai, Rosali. a ver, A ver, venga. zainon. Kaixo kakitas kakititas zela ikzazeflai. Haiema ezin dut sinetxi denboraldiko azken atala dela, eta denboraldiko esan dut bai. Denok dakigulako datorren urtean ere jaraituko dugula. Imaginatzen duzu ere ITT benetan zabizkabe. Ez flipau matxi. Inork ez du imaginatzen ere eta ez da flipada izeatearen baina eske guapas. Menudo podcastito. Hori esaten dut baina badakigu gezurra dela. Ah, vale. Edo zer gerta daiteke. Zuek santa batzuk zaretela jari kandela batzuk eta gauero errezatu. Hor las prekarias. Bueno, listo. Honekin peloteo nahiko egin dizuedala uste dut datorren ikasturteko soldata pixka bat igotzeko. Udan Trebinura joan nahi duteta. Trebinura. Eta azkenik, azken kapitulua delako batez ere, zuen kexe tartea zabalduko dut. Alegia, erabili Arrosaliaren erreinu kristalinoa zuen bizitzako kexa guztiak esateko. Eta euskalo, behar badak kasu egingo dizuete jendeak. Probatu eta ikusiko dugu guapitas guapititas sois las mejorsitas oleole iu jabiba Mexiko linda. Baina batez ere, haupa Trebinu, eta haupa mekanizaue, eta haupa xuxi iria, eta haupa luz elektriko paloposti. Urrengo ikasturterarte ere ITB-ko jainkoak, ala nahi badu behintzat. Haupa aldekoar eta haupa arlo buru guztiak lol. Ai, ama, Rosali, bueno, ez gehiz komentea. Kristona izan da zuzenekoan Arrosali, osea, fan. Zabaldugu derepente, kexen tartea. Zabaldin da, bera bakarrik, eta Maria zoaziko za. Ai, kejatzen. Bai, porque guk ez dugu ezer prestatu. Vale. A ber, eta bestelan be, oza, Marian kejei reakzionau eta guk gehitxo ingo guz. Nik baten bat badaukat, badaukat. A ber, keja dano dukauz. A ber, Maritxo hazi. Nik keja, ze gaur egun ez estiukoa jende hori da, generaziotik generazio hilko ez da Vale. jendia, ta da, nei, naska gehien eman dien pertsonak, Zintzuk. zian, esamin batin, Bai, ai, bai. suspendu ingoet, eta gero amarra. Buah. Ta ni nintzen de las pringadas, bueno, osea, ezer ez jakiteko, nahi kondo indet, Eta penkau. eta bueno, osea, en plan, Meri, osea, porque nahi flipaita, no? Nik gero bi bat, eta bueno, Nik Ba, ni horietakoa nintzen, ere. ¿qué bai. será ahora de esta gente? Osea, Bai. zein nun daude baina haue. Ba, seguramente jarraitzuko dabe, bardin, seguramente jarraitzuko dabe, ba, bizitzako beste kontu batzutan, baina, ba, jo que se, jungo di mendi bata, igoko dabe kristonanin, desango dabe, ai, ez que kriston lente igot, da zu ondi josa mendiko lehenengo partin. Osa, olakuk izango di. Baina hortik bi konklusio ateratzen ditut, eta bat da, pertsona inseguruak direla, Bai, eta nahi dabela bestik Edo- esati, edo bestetik validazio externo bat nahi dutela. Osea, edo bien mixa ere izan daiteke. Gero gaudegu daukagula kriston seguridadea eta ezer jakin gabe uste dugula, atera behar dugula. bai, azken Zazioak. nintzen. Bueno, baina geixa sartean ebane, txartoitxen ebanin, bonek izan txartoin ebala. Eta askotan Eta ondoen simpatika ebanin bai. izategatik, ojo, Ni lerdo bat Ez pelota, izateatik. simpatikoa. Dio por pesada probauzien batxillerra, osea. Bai, zer iso por pesada, Bai. Eta maixu batek, de hecho, esan zi, Mari, ez dizue beste urte bat gehiago aguantauko eskolan, osea, lasai aproba ingo izu. Wow. Famosu bat hori izatzun Ez irakasleai. ni, nintzen, ez naiz ikasle hona izan, osea, sin más. Ta nere trauma zan, en plan, batxi, este suspendi unai, bat Literal. gaztiokuakin, no, please. Osea, ez da Bai. la jende txarra bat gaztioko jendia, baina gara hortan de ez. Ados. Gero, Vale. zer gehiago Nik gorta daukat bat. Bota. Ardoa eskatzen duzunean taberna batean eta ardoa jartzen dizutenean edalontzi batean. Barkatu? Kari. Ja, ez. Barkatu? Txakolina zagardoa, ok, baino ardoa. Kari, Jesu. Ez, Ez. Eskizitiza. Ardoarekin, bai. Bai.
Ni barkatu, Niri osea, behar da ez da gustate, ardo bat baina- egon 12 urte botila batean, zuk gero baso batean zerbitzatzeko. Osea, Beitzu, barkatu baina ez. Ezautzot pertsona bat, hori esigitzeaz gain, esigitzen da bena, berai zerbitzotzien ardaue izeti lehenengo hori, osea, botegi zabalduta lehenengo Hombre, trago tu izeti, hori da izatea... temperatura ambiente goti, ez dakiz, osea, ezautzot eskizitua, baina, niri, a ber, bueno, ataden bastezu basun, ataden bastezu txosnako basun beho nartzotzut, imagina. Hombre, parrandan bada ez zait importa. Baina poteoan banago eta zuk taberna maldin badituzu kopak eta dalontziak, bardoa, Beitxu, bani, horraz... kopa batean jarri. Bai, Horaz baino, kejaukona beste gauza A bataz. ber. Eta honepa motostela benetan amorru. Nik deuket oitxura bat, igual obsesioa da geixa, baina deuket oitxura handixe esku garbitzeko askotan. Bai? Ze pasean da? Juten azela taberneta, eta ez da inoz jaborik. Eta ze pertsona garbitzoitxu eskuk uraz, ze batzuk esagoztie, ba garbitxu uraz, desadot, hola, horrek ez da garbitzan. Bai. Orduan horian nire kejida gero papelik ez egoti, pues, Edo ez dagoela papera. papela ez Osea, egotiana, nik eskatu itxote. June itxena da, eskatu itxot, ai, papela falta da. Ja, baina askotan ja, ustu duzu, barrena, eta behin barrena ustuta, ezin zara hortik altxatu, eta papera eskatzera joan. Claro. ez da Ezautzot etxian, pertsona bat. ama papela ekarri ez da hori. Ezautzot pertsona bat, behin pasabakola, Kuleroekin. enoi izata zein dan, ez enoi detaile bat bera memota, baina ezautzoten pertsona bati pasabakon, justala behin juerga bata, beruzko ibala, eta ez hauen papelik. Eta zer egin zuen? Hemen txamaitzen da historix. Bueno, hemen jakin ezazuen trukoa izan daiteke, ba hori kulero edo kaltzontzilloekin. Osea, Nik diot. eibarren inun kola bat, aizpakin San Juan eta Kriston beherakoak eman zin, inun kola bat, lotza bat gero ez nuna Bai. jatea, papela zeon tope, osea, ziberri, ba, nik tripatetik eskoten naiz gaizki. Bai. Esaten nion, osea, larritz guazen mendik, eta garantat, osea, atean nintzen Kriston, baino kola bat, jaue danak ingo flipago. Eta gaina, ati zabaldu da, errepente eltzeatzu, el aroma, a kafe. Alakotan, komun batera zoazenean kaka egitera, onena da, sartu orduko, kanpora begira esatea. Zeu zain dagoen. Osea, tipo, Jendazko egiten sartu, hori. sartu, esat, Bai. zeu Edo zain. tipo, Baina ez pues- da bixen historia, jende pila batek egiten. Bai, Es como, ez, a listo. ver, Ez du jende pila batek egiten. Jende asko, Bai, nik uste bai. bai. O tipo, buskerra bota da disimuletako alo eina, ai, zein bota dau. Zer gehiago gorroto deu, gorroto Zer gehiago? deu. Ai, bakizue, bueno, gorroto ez, baina amorren motoste, ontxe udi dala, eta udan kotxe hartzo gule leko askota juteko, ziklistak bidezkinetan kariñoz. Nik ulertzotela, bizikleti guztakon genti. Nik ez dut ulertzen. Ez. Nik ez A dut ber, ulertzot, hobi diferenti dukuz, baina ulertzot. Bizikleti guzteti, zoragarri. Baina, tio, ez jun bost pertsona danok bata kuadrigitan de charloteo eta kurba baten nijumina iruporora. Aparte, nik benetan, osea, sentitzen dut, eta ez diot humoretik, baina ziklista izatea eta askotan bide bazter batzuetatik joatea, osea, da Arriskutsu. eriotzari beldurra ez izatea. Bai, Osea, bai. benetan, nik flipatu Real. egiten Bai, dut. bai, bai. Eta ez dut esan haiek gaizki egiten dutenik, ez? Kotxek askotan ere gaizki egiten dute. Bai. Baina oso fuertea da, eta peligro bat dauka Itzela horrek. peligro. osea. Batzutan Bai, ez zer- da otoki, que, osea, ez Eta eske euren gorputze euren babesa, osea, jausten di eta Bai. horrez da kotxilez. Bueno, horrela pasatzen dira ere pasatzen direnak. Bai, osea. a ber, orduan, bueno. Bai, mendilla jo, mendilla. A ber, juten basari edo, bintzen Bidegorri jun jo. banaka. Eta, Eskertuko edo dut. binaka, baina Bai, ez ipini, ez dakit. Ez ipini hor motroi hoien. Ja, Hori ez nire dakit, ez keje. dakit. Ez Nire dakit ze keja- pentsatzen dudan. Ni, osa, nahikoa da, jazta, bale, ja, banaka. Eta aldau jobiz, gauzasko daude. Beitu, gai aldatuz. Bai. Eta nire kejada eta ez dudan ulertzen da, nola egon daitekeen jende abertzalea, Bai? bale? Ostrai, ez edo. Zezenketak maite dituena. Zestura Osea, etorri naiz dago- aitzi. Ba, junaz Ailen peitxire. etorri naiz gura kultura, zestua. Junaz Oso peitxire, fuertea da hori, jun lesaka, jun, eta, baina, No, baina mutrikurea- zezenketak ez diot ondo daudenik denak, baina ez bakillak eta alakoak, Ez. Plazan, osea, zezen plazan, zezenak, mitiko toreroak eta Bai. betiko toreroak. aitzi junaz peitxire. Ba, zestua Zezenketak egiten dira? Jabillo. Baina Pero en kristonak, bai, zezen plazan, betiko Ta deba. zezenketak, Debare bai. Barkatu. Ta deban da zestuan itea gaina plaza montau, osea, porque zezen plazik ez dao. Azpeitin bezala, zestuan Eta daita- jendea badoa? Bai. beteta. Bai, beteta. Nungo jendea, azpeitiarrak doaz? Bai, Zestura azpeitire etortze, bai. Beitxu, Bai, aitzi, asko. gauza Azpeitin kontakotzut. Toko baten behin evento bat kubritzi, hor, erreportari egon nintzen justo evento hortan,
atzein notzela jenti, atzein beste gauzat aukeratu nebala zen niri pixka balroi motosten eta jenti zeuen pendiente zezena ikusta. Eta ez tozten inok erantzun nahi. Eta zeuen plazi beteta, entzuten eban bakarrik euskeri, da, atentzio hori dituzten bai, hori gaitxik. Danak azpeitxearrak edo inguruko jenti, eta kriston zaletasune. Kristona. Eta gaina galdetze zen duen, eta ordu hortan dago esan beste ekintza danak, ez dakit, printzipala zan, zezen plaza juti. Osa, nik esango dut, ni ez naiz, ez dakit nola esan, baina proposena esateko animalien kontrako ez, porque nik animaliak jan egiten ditut. Hemen dugu jamoi horri. Baina, benetan, harritu egiten dit nola herrian, badaude pertsona batzuk oso abertzaleak direnak, eta urte luzez militantzia lanetan eta egon izan direnak, nire ustez bai. Bai, aldotu lertu. Eta are gehiago esango dizut, zezenketak ez dira Euskal Herriko kultura. Osea, kultura espainiarra dira ere, bai. Ez dakit jatorriz nundi datorren, Esango nuke espainiarra dela. Eta hori, ohitura edo tradizia hori, eske ja ez da kontsumitzea, osea, ja da jarraitzea. Osea, zuk egiten duzula aldarrikapen bat, albertzale moduan, zezenketak babesteko. Eta arro zaude, eta erakutsi egiten duzu. Ez que nik pentseot Jo, niri txokatu egiten ditorrek. Eta kejatu egingo naiz, bai, zakit. Nik pentseot dala oasi bat justo gai hori jente abertzale askon hartin, oza dala tipo, bale, oso ondo, dana pak guztixe duket, baina oasi hau ez eidezu ikutu, eta da zezenketena. Eta da, azpeitxin, holan, eta mutrikun, holan, eta, oza, pilo bat lekotan, eta da bereziki, ba hori, herri batzuk, zestuan gaina, itezanean, zezenketak iteianean, udaletxiak lehen etzun iten beste, bueno, eta gaur egune udaletxia laguntzeu, baina lehen, osea, zizan, zestuan, zezenketan kontrako talde bat iten, kontraprograma bat. Zezkenean zenekan, arratsaldean zezenak bakarrik. Ja. Eta gurea kultura, osea, gaur egun, zestura etortze bat zeate, zezenketan kontro baldin bat zaudete, eta hori dana, jakin festibat itala zestuan gurea kultura, oso guai oteala. Orduan guztu kartela, baina eske txokantia. Altsasun adibidez, zestuan tope da, asuntua. beti egin izan dira bakien zera hauek eta ja ez dira egiten. Edo nola da sokamuturra eta urrengo festetan jarri nahi dituzte eta aldarrikapenak egin dira kontran eta 1000 gauza. Zorionez, claro. Bale, nik jaukona beste gauza bataz. Nos adaptauko da gizarte hau eta tabernak eta gauzak esne vegetala eta gluten bako gauzak eukitza? Ez dago? Ez. Eta festivalak 180 gizonezkoak lehen justu aitziri komentau diotena. Osea, festivalak 180 gizonezkoa dianak, bale. Osea, jazta. Nahikoa da. Jazta. Osea, ez? Bai, ados. Esto mero da, Horire, xok. Zer diogu, zer diozu. Bueno, hemetxe gaude. Bueldoa. Merienda eta guzti, hau guztia bukatu behar da. Kriston zampadiga bota dena. Kriston. Bueno, total. Azken atara da. Bai. Una, ber, grabazio danetan, baina gaur bereziki geixa. A ber, erabaki dugu Maria gurekin geldituko dela. Erabakigu Maria guaz gelitzuko dela, eta Maria erabakigu, lehen kejei buruz ibiliga, Bai. erabakigu irudikatuko gule, bigarren parte hontan, zelan izango litzaken gure herri ideala. Imaginau, Maria World, edo Maria Land, edo Maria Mundu, edo Maria Nazio. Maria Nazio, Malen Nazio, eta Itzi Nazio. Zelan izango litzaken. A ber. Ja, galdetu diogu berari, baina da, prestatu ez duen bakarra. Ja. Bueno, baina justu... Ideak aldugu zemon, nire taeko ikasle kide hoia imusu hundi bat. Bai. Justu Sandra Ferreus eta Kepa Errastikin eta justu ingen antzerkilan gure mundu idealan, antzerkilan espitxiki bat eta nik nahiko klaru izan dut beti nire mundu ideala zen izango litzaken. Juizio gabeko herri bat, aske eta librezean herri bat, kritika gabeko herri bat, nazka ematea etxea jutean jendea, osea, eske ez da jende hau, ez? Nazka ematen ibiltzeanik eta, eske olakoa naiz, pentsatzetan esatetez, barka ulerdo batzean, eta bale ja, ez justifikau. Nere ama inmortala izangoan herri bat, nere maiteetan jendia beti horre ongoana, baina batez hori, tio. Osea, libre izan, libre sentiu, pakian laga, eske bale ja, pertsona gaiztuekin nao, oso sobrepasauta. Jo, neska, gauza bat. Oso ondo irutzen zait. Eta benetan zabizeko... Ni pedana brometan edo. Eta benetan zabizeko programa bat egongo zan, osea, nere, bai. Ez sentiu txarto zen ipe dana iot, inusentekerixak, oza, batzuk ez, baina esan iot. Ni oso sensible jarri naiz, barkau. Lehenengoa. Esan dana bata, gero nik dana bata, hola Eska asko dira, hola. Bai, nipo bai, asko di. Venga, ba.
lehenengoa nire herri, nazio ideala litzateke. Astean behin egotea egun bat, nazio isiltasuna bermatuko duena. Ezin du inork hitz egin. Astean behin. Vale, Denak niri. isilik. Zu badakizu zela saitasuna. Ba, behitxu, justo kontraku. Wow. Musiki de fondo egoera danetan eta une oro gauza bakotxako musika diferente bat. Ez nago bat. Boi. Edo zertarako musika de fondo? Eta dantza. Ikasteko... Bai, beti musika de Ez fondo. barkatu, ikasi behar duzu, Bueno. lasai egoten zure buruarekin, tia. Kari, Vamos. baina nire buru musikia da bai. Eta zurei da aitzinazioa, niri da malen nazioa. Baina zuk nahi nauzu, zure Claro, bai, nazioan. Baina nirera etorte zainin musiki da, kariño, sentitzot. Jarraitzu. Gainera High School Musical talakoak, eh? Ez dut entzuten High School Ai. Musical. Venga, jarraitzu. Maria, ez daukazu esateko? Vale. Ez, gehitu naiz, nire lagunak, nire kuaderrian, nire herri nazio, ez dakit, nire lagunak betiko lagunak izaten jarraikutuko zuen. Nahi nuna ikasiko nun inungo komplejui gabe, ez dao komplejuik, ez dao juizioik, esan nahet. Libre azke zorion txupozik, eta danak euskeraz, tio. Ja, hainbeste hizkuntzakin txotxoiona. Gero jutezea, Alemanira o Inglaterra, bueno, igual dit. Londresa jutezea lata inglesa, bestakit inglesa, jakin berdet. Osa, bakizunik nota, pass simple, pass perfect, más mierdas. Yo que sé, estoy hasta el moño ya, que no sé inglés. Preterito pluskoan, I don't perfecto. speak English. Yeah, thank you. Goodbye. Hello. Hasta. Bale, aitzi zure mundo fantasizaz jarraitzuko zen Maria oso sensiblo nahi pide da. Bai, garrika, es que exagera. Ondo, orekatua, ya está, orekatua. gutxorra dakipiniguz. Vale. Debekatuta dago, kalearen erdian gelditzea. Eta baten batek harrapatzen bat zaitu kalearen erdian, diot azera erdian, kartzelara zoaz. Kartzela zigorra, literal. Hau da, Itzibarren fascismoa. Itzibarren diktadura. Oso gaizki iruditzen zait, batez ere izaten dira senyorak, ez daukadala ezer senyoren kontra, Vale. baina ikusten baduzu, noala, zure gana, eta ez diazula pasatzen uzten, zenik, Hori pasa bitxatzuala. herrian, Flipatzen kalean. Tiaz, gauza bat. Ez duzuek jendea hor azera erdian topatzen, ez dizuela uzten pasatzen? Bai. Hor, senyora mitiko poltsekin. Bai. Baina, Tia, baina gauza bat, Zaki ze kale dauzkazuen markina, baina altxasun oso estuak. Jode, ez dakit altzazuk usilako din, baina markineko generoso bedida, pasea igual, Azera, diot. Ez Bueno, kale. azeri. Azera, bai. doble fila, Bueno. kotxia doble filan, bai. Oh, apuntatuta. Hori Bergara es el pueblo. Hori ezin dala, doble filan itxi. Lepo daudela, beti dau doble fila, lepo, exagerau, Bai. Bergara, maitxedet, A ber, baina... eske Nire kotxa sartzen Bergara, dudan Bergara. kale hori, horrek dirudi parkina, parkin municipala, literal, porque, arratsaldeko bostetan dago kale osoa, kotxez beteta. Eta ezin da. Ba, markina parketako zoragarri da, eta malenen nazinoi bebai. Markina beti da zoragarria. Bai, sentitzen markina dut, zoragarri da. Baina ez. Eta malenen nazinoi bebai, ze danada nazinozu da txokolatesku. Hansel y Gretel, tia. Bai, txokolatesko gauzadaz. Eta kalintzier, nahi bozu zozejan, derrepende imaginau, juteza ikustozu, ez dakit, banko bat. Gozi aukezu, bajan eitxozu bankuse txokolatesko da, Eta komestilea orduan banko horrek utilidadea galtzen du. Ez, baina, hain da fantasiozu, danak balixo dabela danako, baina eske gainera aldozu lejan. Utilidadi bauke, bai. Eta banku horri jate badiozu hanka bat? Ja ez da banku. Hombre, bai, ja ez da. Baina, bueno, jarraitzuko leuke barriro berpiztuko litzake eta listo. Eta bero handia eta guzkia asko badago? Ez da urtzen. Ez da urtzen. Holan funtzeretan dauz. De hecho, ipinot bebai, beti ongo dala denpora ona, otzik ez eta eurik ez. Ai, oso ados nago horrekin. Otzik ez eurik ez, eta danok egongo garela beti, udako hori, erropatxun bataz, bikini xone. Neizune baina, Ados nago. templeu. Oso ados. Holan ibiliko. Bai. Landarek eta Eta naturak hortozik. ez balu beharko ura. Esan nahi dugu, bai, izango dugu. Claro. Ze beti dago baten bat esango dugu, baina eske uria... Baserri txarrak. Claro, importantea da. Vale, bakigu. Bai, importantea. Bai, badakigu. Bai, bakigu. Hau da, mundu fantasioso bat. Vale, jarri dut. Nire nazioko jendeak, ez? Janaria xautzen duenak, zigor bat izango du, Bai. eta urrengo 24 orduetan, pelutxezko zapaburu gigante batengatik jarraitua izango da. Wow. Osea, zuk, ez baduzu zure filetea jaten, ensalada erdi uzten baduzu hor, eta basurara botatzen baduzu, jakintzazu urrengo 24 orduetan, izango duzula, Ufa. zapaburu baten pelutxe atzean. Ondo. Ba, bate baino gehixauko dabe zapaburu atzetik, eh? Hemen miskin asko daz. Ez, eta neire, kriston gaizki sentitzen nahi segila nik nire bizitza esegon korrontan,
Osa, esan, nire mundu ideal hontan lanak medianamente normales, gaur hemen zaude, urrena Hong Kong, urrena Kontxentxina, eta urrena Irun, osa, eta claro, nahi janari zema, janari txarra jartzen zaiten, osa, nehar, Bilbonengoenan ere bai. Zetela llama, Mary, ez dakit biharko egunian, zesturan bergara, nun egona izen, eta pila bat, eta ez da posible, ondo aitzi. Horrez lotute, ipiniot nirin egongo dala danontzako botoi bat eskuragarri, txarto gau esan bako txin, edo oso se faltabako edo lo que sea, edo, a ber, ez izu eskatu, de repente, super gauza handi bat, baina basiko dana emototzune. Osa, imaginau, bainoritxako faltako basiko ezer. Jateko nahi tok, boto bat zakatu, jateko dukezu. Ez dakit, etxe bat biot, etxe bat dukezu. Kotxi biot, ez duket kotxi erosteko diru. Tranquil, kotxi basiku da. Botei esakatu dukezu. Orduan danok ondo biziko gineak. Besarkada bat, entzun, bai. Ziur horre ere, kasu hortan ere, aberats zikin baten batek, ere asmatuko lukeela botoi horrekin, beste botoi bat, botoi horri sakatu ez sakatzeko. Ulertuot, tranquil egon ze horre gongo litzake, malen asinoko malen jefi, esisteko, Diktadora. Muga batetik aurra esilik ez euki, ez dakitzen bate gauza. Esilik ez euki hogei kotxe, bakarrik nahi zuleko. Kotxe bat ez nahi kuzu. Claro. Ez, esilik. Ba, daukat. Txe. Nire nazio idealean, atxuz, debekatuta daude torrenteren pelikulak. Oso debekatuta. Vale. Baina oso. De hecho, torrente ez litzateke existitu behar. Vale. Baina, Santiago Segurare bai, Santiago Segura. batea dijo, vale. Bai. Bueno, Vale. Ez que, wow. torrente. A ber, ulertzote Bueno. gixo esan, osea, malen asinioin bezgendun faltan botako. Bueno, gu bestogu ikusiko. Nirin, egoera randometan, musikalak pasauko di. Osea, imaginau, egongo ga momento baten, berbetan, gure gauzei buruz, da errepente hasikoa. Eta ze ondo arratsalde honetan. Bueno, markinarez, dana markinarez. Baina, zertarako? Ez dut ulertu. Musikala dalako. Osea, imaginau, malen asiniointza eta lagun bataz diskusio bat dukezu. Eta, azteza, diskusio hori, kantetan. Eta beste pertsoni kantean erantzu dutzu. Eta, derrepente pio bat jente agertzen da dantzan, koreografia bat eitxogu dano bata, eta maitxu itxen da, eta holan konpontzen di gauza malen asin joia. Vale. Zer ikusi dauka, jarri dudan gauza batekin. Vale. Eta da, kexa bat daukazun aldiro, kexa horiek errimatzen esan behar izatea. Osea, zu zaude, vale. kuadriarteko movida batean, eta movida izan behar duzue, baina errimatzen. Osea, tipo rap bat egiten. Me encanta. Vale. Musikalakin ezin dut malentia barkau, baina... Tia Maria. Eta kriston, osa, nire miresmen guztia musikaletako abeslari, osa, porque dantza, kantau, antzestu, osea, uau, jende hau. Zer iso? Chanel, zan musikaletako Chanel, slow-mo. Bai. Tipa hori, zea zan, musikaletako Baina aktoria. zuzeneko musikala. Bai. Yes. Antzezpenak. Bai. Ez pelikulak. Ez, pelilla Jo, hor, benetan. moztu zea, eske antzerki, eske face to face, oza, azkenian hor, abestu, koreografia, claro, ez da erreala. Ostras, Nitzako guapa dizengo litzake. Oin seri, osea, benetan sotzet, guapa dizengo litzake. Osea, nitzako musikal baten parte hartzi, amets bat izango litzake. Amets bat, pixkat, amets bat nire karrietik urtean dana oso, Osea, da, amets frustrau bat, seguramente, baina beti guzta bizat, Fantasia bat izango litzake. Londresera bazoazte sekula, ziurre gonzaretela, edo. Tenizu, bai, tenizu bueltauko, baina, Bueno, mitikoa da Londresera joatean. bai. Juan ikustera, sin más. Los Miserables, zera, musikala ikustera, Juan, benetan, Bai, Wow, gustatu zeran pila bat. Wow, increíblea. Bai. Talentu bat. Bole. A ber, Vale. gero sentimentalite pina be bai, bale, azken aia. Ai. Atxuz, parkatu? Sentimentalita ipinina eta ipiniot, egongo litzakezela espazixuk, ja holan finkatute, eta horrek espazixuk di alkarraz berbaitxeko, hausnartzeko, alkarri gauzak esateko. Kanta. A ber, Intensidadea. bueno, baina bideolako espazixuk zeitxi. Ba, imaginetu itxoaz, ez dakit, ez dakitzelako. Bueno, tipo gazteleku, baina hortako inde. Baina porroak erregabe. Berbalekuk edo, ez dakit, bai, olakoik ez behintzet, berbalekuk edo, holan eitxuko litzakez. Eta hor, Berbalekuk, vale. Eta hor, berba. Bi azkar. Jarri dut, astero kolore ofizial bat egotea. Ama ona! Gaur,
Aste honetan, berdea. Eta danak berde komisaria. Danak berde. Danak berde. Eta gero, eguneroko 12etako kanpaikadetan, apaizak bat gialen kanta bat jo behar du. Me encanta. Kanpainekin. Punto, Wow. listo. Eta asmau bizu zein aukeratuko neuken nik. Chulo. Fiebre. Hombre, fiebre tía, egia da. Fiebre. ¿Cómo fiebre? Por favor, sí. Ez que behin esasen uste nahi nitzela basiki. Bai, eske Fiebre bazara. aukeratuko neukela. Bat gialen dauzkan kanta guztien artean fiebre aukeratzea da. Bueno, eitzi ni kejetana, beste jente batzui basiko ditzotzen gentiaz. Hala. Vale, listo. Ba, listo. Hala, Kariz, hau elkarrizketian bigarren partian maitxuten. Entzulearen galdera. Bueno, listo, orain bai. Entzularen galdera. Bai, atala bukatzen goaz. Eta entzularen galdera izkuesnak daukeuz, amentxe Hemen zuzenin. aurrin. Amentxe, Hemen aurrin. aragizkoak. Ezur eta aragi. Ezurragarizkoak. Bai. Apa, hemen irirukiak, eta hau da gure galdera. Denboraldia bukatzen ari denez, zer gustatu da zer ikasi duzu denboraldi honetan? Eta hurrengo denboraldia begira, zer gai edo ze pertsona nahiko zenueke hurrengo denboraldian egotea? Maite zaituztegu? Bueno, sin más. Agur, izan untza. Vale, eta oso raro da, porque orain zemar dugu. Ai, eskerrik asko. Baina eske hemen zaudete. Eskerrik asko, Kariz. asko. Beste behin, dauzela bentan zabizeko kamisetiaz, osea, sinestu aldozu, Eurekin dako kamisetiaz. Bai, eta galdera guk ere eskatu genien azkena izango zela, Bai. eta hori guztia. Vale, zer ikasi duten ikasturte ondan, zer ez? A ber, beti ikesten da, ona etorten dan pertsona eta gonbidatu bako txangandik pilo bat, hori azteko. Eta igual esango neuke ikasturte ontan ikesiotela disfrutetan geixa momentu bera. Hau. Bai. Osea, nabilela geroa eta geixa lortzen bizitzi momentu. Eta ez begitzen hainbeste geru haure, edo ze pasauko dan, edo igual horregaitxikena besarduretute iraigi neongo dan, ez da nire buru neongo da, baina ez dakit, igual da geixa momentu ontan eguelako zentraute ontan, eta momentu bakotxat disfrutean eguelako. Gaurko egune, adibidez, kristonarin pasau bate. Eta na, Egia da. ziztitizaz, regliaz, 0 minutu itxoazlo, Duela lau atal ere bai, me encanta. bai, eta bai, da alanda be osoaren pasau bate. Oso Hori ondo. ikesiot. Zuek Vale. cariñoz? Esan behar, nik ez dakit, tias. Zuk, Maria? Zuk zerbait ikasi A ver, duzu? nik ikasi como tal, bueno, egunerokotasuna, ez? Beti ikaste gauza berriak. Baina nik indet ikasi zeia azkenian ezagutzen izuen... Zintuztedan. Bai, sinueda zen markinarrez. Ezautze ginean tal, orduan, zein dut ikasi baino berriz konfirmau, olako espazio bat kriston plazera laneretzat hemen beti eotia, jotan, ez da sensible. Ez que azken aldian ez da supersensible, tio. Ai, Ez da harri nahi. cariño! Baina eharra da olako espazio bat, malentxo, aitzi, oiane. Eta jo, azkenian konfirmatzet, nire buruan, beti daudela espazio guaiak, zuzean bezala maiteko izuenak, zuzeana izatea dakasuna, babesa, hori kristona. Osa, hemen indezuena, kristona, nire ustez. Egiten duguna. Egiten Egiten deuna, duguna guztiok. berandu azaldu geanak, geongo geanak, osea, guaia da, tio, olako espazioan, ikusten oso beharrezkoak diala, eta kristona indezuela, eta azkenean horreti dakazuelako clubs de fans, maravillosua, barkauko jazu, osea, Bai, es que nivela, nivela zu. Ez que... Aipatu Hau behar baia. nuen, zerbait ikasi badut, badela, ba hori. Bueno, konfirmatu dut beste behin, porque berez bagenekien, badela espazio hau, seguruan, norbera den bezalakoa erakusteko leku bat, eta jo, hori gaur egun lan batean eskatzea askotan zaila da, eta gero bestalde, bai, osea, ni neu izan naitekela hemen, Neu bai. eta lasai nago, eta lasaitasun hori... Bai, la tranquilidad. Eta es lo que ondo más Eta se zuen gusta. gandik behazako ikestotela, Zuetako bako txangandik. Eta nik zuen gandik ere, bai. Zuetako bai, bako bai, txangandik. bai. Eta ez bakarrik zentzu profesionalin, Zentzu profesionalin bebai ez, baina pertsonalin bebai. Osa, ez dakit, atzenin beti ikesten da, lagunen gandi beti ikesten da. Gero ere bai, aurten, beste urteetan ere bai, baina aurten bereziki pozik egon naiz edo konsiente izan naiz uste dut privilegio. Neu be hontaz. bai. Osea, hau privilegio bat dela, eta... eske, bai, osea, eskertuta moduan, eta grabaketetara Bai. super pozik eta horri, Enak eta jau behin. gozatu, osea, porque, ostras, Bai, Bai. eta eske gainera, askotan igual, ez dakit, igual etorri zena zein ba hori kantzauto besti, Asina, ai jo, eslako kantzote, eske ez dotzet permitzen nire uraik ejeti bez, eske hankak ontxe momentu nahi daukaz lurrin, literal. Ja. eske oso lurrin daukaz, eta
Ni oso kontzientena, hau dala txoio bat, ez tabena durauko bizitza guztixe, ojala beste urte askotan egoten baga, baina, bueno, bardin da, egoten dana. Nik momentu disfrutoko. Baina politia da, etortzen zen bakoitzian dana dala zoragarri ja, ikustia hoia, zemoz. Azkenian, elkarrekin gaude, eta zemoz daun pertsona bakoitza, zea... Bakoitzan dramak, bakoitzan... Eske gauza asko pasadia urte hontan, eta guaia izan da azkenian. Karo, guaia da nola pentsatzen dugun... Kamara bestalde. Karo, gure iraieko Aitzi Bermalen, Maria Oiane, iraieko desberdinak ziren, eta hilabetetik hilabetera era gauza asko pasadira, eta... Karo, bizitza aldatzen doa, eta gero ere bai esan bar nuen, aurten zenbat gonbidatu. Bueno, guztiak dira oso onak eta guaiak, baina, tia, ze privilegioa. Bai. Es que oso fuerte. Ordaz danak, batzuk falta da igual, bat edo beste. Eta ni azkena, Jon Kareaga etorri zal, hondikan nao, gogo gehiokin Jon Kareagan... asko zehauzin, impactau zin Jon Kareagak. Gogoratzen zehat, ni... Bai, askoetana. Oso guai egon zen kapitulo hori. Eta harritxu intzian bere transparentziak, eta asko zekane. Salseo da Jon Kareagak, hor gehien dago, ez posi ikusi, un ikusta. Ikusi, oza, super guai. Bueno, Jon Kareaga esatzeu eta mantentzogu esaten, datorren urtin beste denboraldi bat balego. Animo eta zorte hon, eta animore bai, zuei entzulei ongo zartera abuztu oso agu entzun gabe. Bueno, iraian bueltatzen bagara. Baina utziko zezuez, hilebete da bakarrik esari enterauko, seguru oporzora garrixek eukiko zuezla, eta bueltan... astu barik, idatzi korreu bete bera, deitxu, eskatu. Eman pelmadi. Eskatu badazpa menetan, sabiz, ez dakigu fijo, bueltauko garen, así que zuek eskatu, eta emon pelmadi, ez dakit, aldozue deitxu. Abuztu ona pasa, gubitartean morenak jartzen jarraituko dugu, ikusten duzuen moduan, asko... Lepo. Bai. Eta laster arte, maite zaituztegu, bueno, sin más... Itxoin biak batera. Maite zaituztegu. Bueno, sin más. Bueno, sin más. Eta, Agur.